kanela hautza, azukre beltza, azukre zuria, irina, margarina eta zagarrak. Baina hasi baino lehen, gaur etorriko zaigu, atzo esan da, eta leheno esan dako, sorpresa norote da. Pasa, kaixo, zure aizpa, ez da? Kaixo, ongi etorri. Kaixo, zaldean. Ondo, prez? Ondo, bai, bai. Bale, ba, animatu gure artean, ikusi zue ze ondo maldatzen dan zure aiztia, zuke bai, esaten duzu bezala, bai. Izpia. Eta, basik nugera, ez da? Hori da. Bera jarriko zaitu lanean. Bale. Hori da, ondo. Bueno. Ipini dugu hemen zagarrak. Zagarrak? Bueno, ya ditugu zurituta. Eta, bueno, izan leke edo zein mota zagar, eh? Mm-hmm. Gazixa baldin bada igual goxua. Goxua. Baina, bueno, denetatik. Denetatik. Bai, garaikua dagoena eta hori, eh? Eta alde batetik egiten dugu zagarra zuritu. Bai. Eta beste alde batetik egingo dugu krumbrela. Krumbrela dala... galleta moduko... Bai, galleta moduko... Bai, holako motatako masa bat. Eta gaur noretan animatu da bazure izpa etortzen. Hombre, pintxe moduan. Pintxe moduan, eta. Claro, etxean bertan jarduten dut dut baita dezukaldean. Hori da, bio, no, bio gabiz eta ama. Ama baita, eh? Ibiltzen gara. Bai. Azkenean. Bueno, hemen nepili ditu uruna eta bi azukre mota, eh? Pizka bat kolore gehitxu hau izan dadin. Uh-huh. Eta margarina. Bai. O, bigunduta dago, nahet esan? Bai, hau landu behar da, hola, bigunduta. Eskura, bai. Eta eskuekin, bai. Zaten duen tekstura hori pomada. Bai, hori. Bai. Hau eskuekin lantzen da, ez da beste erarik, porque kustinua da areia, areia bezalako masa bat itxi. Bai. Eta orain, ba, bueno, bilo granien zaudet eta nik kontu-kontari izateko hemen, bat demora dukat, ez da. Eta esan zuen zaletasuna nola sortu zaizuen, bat, etxien ikusi ezue zuen gurasunetik datorkizuelako jatetxia, bai. Baina ikasketak egin dituzue, hona bai. Izan da? Nik ostalaritza ikasi nun Gasteizen, Gamarrako ostalaritza eskolan. Eta bai. Gero, estaz bat be Frantzian egin nun. Uh-huh. Zein gurutan? Burdeosen. Ah, Burdeosen. Bai. No? Eta, ia da, que... Esperientzia polita, bai, eta? Oso bai, polita. Bai. Oso polita, Frantzian oso polita. Ona. Eta gero, ba, aurreko platerakin aitatu dugu mustardarekin, ba, bueno, hori Inglaterratik ekarritako bai. Espezie bat dala, eta, bueno, han ikasitak hori da. Han ikasin nun zela egin, eta hori. Eta han izan zela egin. Bai, nire gonditzen Edimburgon, ikasten han turismo ikasketak egin ditu. Egin duzu orduan bai. Zukaldaritza. Eta gero turismo pixkatere bai. Bai. Yeah. Osa egin ikasketak. Gero turismo egitea pentsatze gustatuko zaizula. Asko. Eta zuan hartzuke zukaldaritzako ze ikasketak egin dituzu? Ez nik, bueno, nik zukaldari nabil, baina bai. Bueno, etxian ikasitakoa. Bai. Nik ikasketa kasetaritza egin nuen lehioan. Lehioan. Bai, bueno, lau urte lehioan, eta gero azkenengo urtea Italian, Bolonian egon itzan. Abira, zondo. Eta, bueno, baina ez naiz kasetaria, eh? Ikasketa, eta. Baina zukaldian, zukaldian. Zukaldian, hau. Hori bai. Da, lehioan artean damakizue, ba, goiko dinta, ez da? Hori da. Hori da. Eta horrein diken ere, amen laguntzarekin. Bai, bueno, ama. Ama beti, ez da? Hori da. Muxu bat galdi duzu, ama. Hombre, amari. Amari eta txeko da nahi. Eta Martina eta Gurutze, gure lankideak. Lankideak. Eta... Ondo, ondo. Hori da. Bueno, inzagarra jarri. Eta honek izena inglesa du baita ere, bai. Ez hori da, bai. Krumbela, hola esaten da, eskerderaz, bai, eskerderaz, erderaz, bai. Ez zela esan. Guk bai. Zagarra, zagarra ditugu etxian, etxe bai. Aurrekaldian dana zagarra dira. Bai. Eta berez izena da inglesez, baina baita ere dalako igual, zagarra bigunduta da honia, hori da, ez da? Bai, horti da torki jo izena. Kompota eta hori, ba, hemen bai. Askoz ezagun haua da, ez da? Baina hau da beste beste era bat zagarra beroa eta egozita jatekoa. Mm. Pizko kolorea. Eta
Inglesak ze ohitura handia duten azukre beltza erabiltzen bai. Gu pixka gehiago kostatzen zagu, baina gauza, bueno, gauza honetako da oso... Ematen dio koloria eta bai. Bai, toke berezi bat, ez da? Bai, bai. Hemen kanela hautza. Kanela hautza. Horren jarriko dio, masa hau gainean. Kasu honetan, arrabolarekin ez dago... Ba, ez ez, ez dara, gaur dana eskuz. Gaur dana zati zara eskuz. Gero hau labera. Eta postrego etxien eukitzen dezue, bai? Batzutan bai, batzutan bai. Eta pixka talatzen juten zazte. Hori da. Hori da. Eta hori da, bai. Zagarra daukunean, atope. Bai. Zagar gauzak eta hola. Eta zagarra etxean duzuez, zuen... Zelaietan daukazue baita bai, zeuen zagarrak, hori da, eh? Hori da, gogoratu egun hauetan, barrazkiak bertatik ekarri dituztela, baitare txala, ardiak dituzte, eta orain jakin dut baitare, ba, zagarrondoak bai. Dituztela. Danet dira, kasu, eh? Bai, bai. Labea, orduan. Orduan, hau labera, 180 gradu hola, eta bai. Bastante denbora. Bastante denbora, lasai, lasai. Bai. Bale, mo sirvitzen ondo? Bai. Hau, puntxu-puntxu handa. Puntxu-puntxu handa. Oin, goduguna daia. Ei, tarta behi gertatzen zaio askotan, itxura zorla oso egiten danean, claro, ez da izaten itxura zola oituta gauden ba, tarta. Hori da. Baina, gero jateko orduan zego xuak, ez da? Honek izaten dira. Bai. Ekingo diogu itxura ona jarri mori honekin. Bai. Zaporea seguro dituko dula. Hori dudik ez. Hola, xe. Hori da, bai. Eta gero laguntzeko jarriko diogu nata pixka bat. Ez dira baina, arrotuta, azukre pixka batekin. Arrotuta, azukre pixka batekin. Hori da, bai. Alda bebaita ez negaia arrotu gabe, eh? Arrotu gabe, hori, korpuz pixkat eman da, hori inbeste arrotu gabe, ez da? Hori da. Hemen, igertzen da, dala, etxien zeuk arrotutakoa. Bai. Batzutan, marrazki politekin ertentzen dien, horiek, bai, esprai horiek. Ai, ez, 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 gainera, ez da bi asko arrotuta, Ez, ez, ez. Hola, hola, pixka. Da, zagarran... Berotasun hori indar hori kontrarrestatzeko. Kontrarrestatzeko. Bai. Hemen kolore bizimuneko rituak. Honen izena nola esan? Kisaliz. Kisaliz. Hori da, kanela pixka bat jarriko dugu. Kisaliz. Ondo. Listo. Eta hau? Ah, bai. Bai. Saltza pixka bat. Hau aurreko egunien ere erabili zinuen bai. Baitaren. Eta zan, laranja... Pasioko fruta. Frutakin egindako saltzatxo bat. Hori da, hori da. Garratza da. Garratza da. Eta doka, ozi... Bere nortasun hori ez da. Hori da. Ba, bira, etxien egindako postre badau, etxien egiteko errez-erreza, gure xefaren azken ukituak ezan, eta badu hau daztatzeko demora, eta azken kontua kontatzeko. Zagarrak zuritu eta zatitu. Irina, margarina, azukre beltza eta zuria guztiak nahastu. Moldean, zagar zatiak ipini, kanela hutsa eta azukre beltzarekin hautzestatu, aurreko nazketarekin estali. Labean sartu. Esnegaina, mahats andrea eta pizalizekin apaindu.